Gabon, egunon, arratsaldeon, eguerdion guztioi. Beste aste bat pasada alarma egoera piztu zenetik. 39. egunean gaude jaanik eta... itxaron, moztu. 39. eguna? Bihar 40 egun daramatzagu ja etxean. Basta, nilan askatuta nago, etxean geratu, noiz arte. Zimundu guztiak grati gainera, hau dela antxerki bat, ez gaudela estudioan, ez ezer nagoela etxetik grabatzen. Lasaiago zaude? Bai, ni oso lasai nago, zergatik? Ez que, bueno, Mikel jo duzu. Zein da, Mikel? Bekari hori? Bai. Ja, bueno, esango jaso nire etxean beba izer egin aldudan taserez, ala? Ez, baina jo duzu. Bueno, begira, lasaituko gara dano pizkatxo bat, Lasaitu zaitez, lasaituko zara zu, lasaituko naiz ni, eta dena ondo irtengo da, eta bukatuko dugu grabaketa. Bale, barkatu. Auzokide batzuk desesperatzen hasiak dira, eta sareko kideek edozein trikimailu asmatu dute kalera irten ahal izateko. Aurrera bideoak. Kaixo, bai, bueno, ni hori korrika egiteko baimena emango zutela esaten hasi zirenean zurrumurruak zeuden, eta orduan ni entrenatzen hasi nintzen, eta ez dakit, aditu bat bilakatu naiz, runner bat naiz. Ja ezin dut beste zertan pentsatu egunero, esnatzen naizenetik, koera noan arte, denbora guztian nago horreta pentsatzen, egiten dut running, jogging, fogging, jumping, denetarik aditu bat bilakatu naiz. Eta ezin dut beste zertan pentsatu. Egia esan, Txuti eta Urkoren saioak baliagarriak dira bai, baina ez da nahikoa, nik gehiago behar dut. Hau, ez da korrika egitea baino ez, hau bizimodu bat da. Hau, nire bizitza goitik bera zeharkatzen duen zerbait da. Eta nik behar dut. Baina, zirika ez da bitxita? Nora doa, hau? Lagera? Nik uste gezurra dela, que listo. Hori guztia beharrezkoak diren gauzak erosteko bakarrik hainbeste poltsa, ikuste ez dela izango. Hori da eskursa bat kalera irtetzeko. Txaron, moztu segundutxu bat. Umeak urrengo astean paseoan irten ahalko dira. Orduan... ematen du, Ez dakit. Mikel, grabatuko didazu audio bat umearen zaratak egiten? Baiatz, baina horrekin paseoan noan, bai politxe, bai. Kalera, guazen kalera. Venga, zaintza, elkartasun, borroka, kalera. Beti berdin edo? Beti berdin ibili bat gara? Guazen kalera.
Venga, behar zaituztegula kalera ateratzeko gura itxakia zarete. Begira, saiatu gara elkartasun sarei mozorroak kentzen, kriminalizatzen, eta konturatu gara hausarki darruntak baino ez direla. Eta orain pentsatzen ari naizela, pasa nire telefonoa. Zein zen zenbakia? Bai, egunon, Landezarreko elkartasun sarea.